Gaur oso sorgin berezia etorriko da gurekin kosinatzera. Tartetxo bat hartu du gurekin egoteko. Akelarre firma ezagutzen alduzue. No me explico por qué en este país de los vascos hay más brujería que en cualquier otro lugar del mundo. La gente de aquí es inconstante como el mar. Gaur, June Nogeiras dator, Bergarako sorgina. Kaixo launak, eguerdion, eta June, ongi etorri eta zorionak. Kaixo, eskerrik asko. Nondakazu saria, besarkada saria, ez tezu ekarri? Madrien utziezu, korrika eta lasterka torri zea orduan. Bai. Ze gore bat izango zan, ez da? Badaki gainea trampa txiki bat intzizuela, ez da? Bai, sorpresa bat izan zan. Nola kontatu, nola izan zan historia? Ba, ni jumian izan sari hori ematera, beste aktore batei, eta neri eman sosten azkenian. Nolatan, de repente ze zirraraz, ze txitxare hori nola konportatu zian? Ba, izan zan sorpresa bat, ni jarri nintzen hor beste aktore batekin, eta, bueno, ba, egomian izan ja prest. Osea, holtza gaina iosin du zuen da dana? Bai, zebez izan barik, eta beste aktoria nire izena izan zegoen, eta bidixuen ikusten da, nizaten ez, Naztu india. Baina naztu india, niri ez da, eta oso moritxa izan zen, bai. Oso ondo, June. Ba, guantxik zingo deu, zure ibilbideaz, eta aldi berean ingo deu, amurreza batzuk, erremolatxa, arroza, eta babarrunanak. Oso bereziak, baina uziko zu, ze goxoa. Goxo, adi lagunak. Bueno, azteko eta behin, garatuko izuet, nundik noa ebliko gehan errezetat osagai desienteak hau megainian, bale? Hemen dakat, ura egosten, ura berotzen egosteko arroza, bale? Eta azteko eta behin got, jau, egosten jarri, zagak izue, dala arroza integrala, eta desiente tarratzeu egosten. 40 minutu, orduan martxan jarriko deu. Botako jo gatza pixkat, eta hau martxan dakau. Gio zein behar deu, behin egozitak haunian arroza, inbiar deu, bai erremolatxa, da hola ja, konserban, egozita dago. Ingo dugu, erremolatxakin, martorriakin, babarrunakin, piperrautza eta baratzuri hautzakin, birrindu ingo dugu pixkat. Birrinduko dugu, baina ez dugu puretxo bat ingo. Birrinduko dugu pixkat, baina pusketatxo batzuk gutziko ditugu, bale? Eta gero horrei, pixkat masakote gehiago iteko, geho amurreza forma eman alizateko, hemen dazkau olua. Olua botako jo, limoi tanto batzuk ebai, iritsi arte testura batea, landuan alizateko, bale? Orduan, horiek ingoitugu, prejitu eta plateraratu, baina pare bat gauza gehiokin. Alko genitu nebai labenin, baina gaur prejitu ingoitugu, bale? Bueno, horrei laguntzeko esan dizutena ingo dugu 3 gauza. Bat, entxalada lagungarri bat, ingo deula tipulina, zagarra, asanaiua eta asa, moztu, finian, eta ingo deuna da gordinikan utzi. Eta hori alinatzeko ingo dugu alino berezi bat. Ingo dugu maionesa bat, arrautza, ospinakin, eta siapiakin. Eta gero botako jogur pixkat finago usteko. Ados? Hori botako dugu entxaladan gainean, jaizango dugu oinarria orduan. Hamurgesak, entxalada pixkat, eta hori gutxi balitzingo dugu tipula batzuk, pasata, errebosauta, baino gazta jarriko jo gordina. Orduan, arito batzuk ingoitugu, jarriko ditugu, tartekatuko dugu gazta pusketatxo batzukin, gero pasako dugu irina, arrautza, eta hori xetutikan, prejitu, eta hori izango entxalada, hamurgesa, eta nola ez, gaztakin indako tipula. Ados? Ados. Zukalden zemuz moldatzen zea? Oso gaizki. Oso gaizki? Bueno, ez naiz oso ondo moldatzen, baina nik uste dut hemen... Kiztun erreza garriko izulana. Pixkanaka jungo, ez? Pixkanaka. Lasai jungo. Eta edo kezka galdetu, bale? Ingo deuna da, hau dana Juliana fina moztuko du. Juliana da fina, eta Lucia. Eta Brunuaz da karratutan. Hau Juliana moztuko du, bale? Orduan, hemendikan kendu, hemendikan baitare, lehendabiziko kapa kendu, pixka fibratxo izateala, eta bestia Juliana moztu. Eta dana jungo geha moztutzen, eta ingo dugu untzitxo baten usten jun, eta gero behin ingo dugu maionesa, zu prestatuko zu, inaldezu zegoela maionesa. Ba, gaur ingo, hori gustatzen zait. Gauza berrikitia. Madria errezeta, eraman got eta listo. Bai, oso ondo, eaman inda. Bueno, eta hemen
Hementxe, ari gea, bueltaka, martxa jarriko gea aurrena, eta kontatu behar dezu, ze arrakastan zoa zen, ze olatuan, zoaz guantxe horrek errestan. Pizkanaka, guantxe lekutan, eta ikuste zaitugu. Bai, pozik egisa esan da. Oin antzerkisakin nabil, Los Santos Inocentesekin. Bai, hori ere bai, Bai, ekainera arte gabiz jiran, Espainia osotik. Beraz, oso pozik egisa esan da. Bueno, eta kontatu iguzu adibes antzerlan honetan ze topatuko dugu. Nik uste dut antzeslan oso interesgarri dela, ze azkenian referente bada, Miguel Delibesen novela bat, Javier Hernández Simonek eta Fernando Marías adaptau zeben novela hori, eta ontsen bertan egon garriagan, oso pozik, bertan egotiaz, eta egongo hori Espainia osoan ziar. Nundik noe biliko zatea? Bagakizu eia pixkat lotuta dakazu historia, edo? Eskileko askotan. Urrengua Galiziara, zen nik haun bebai familia daukat orduan posposik. Ze ona. Eta bukatuko Madrilen, Mataderon. Vale. Eta hortikan, baina zemen dingoitu zuen, 10 eitaldi, o 15, o 30, Nun, Madrilen? Ez, Espaini guztien. Uste dut danera dukagula egun da piku, bolo. Egun da piku, Bai, ai, ama. Dana bertan, kanpoare bai baso azte, adibidez. Holan ez? Beitu, erraxagotiko, erditi moztu. Kontuz bietzekin, Bai. Ez bietzi moztu, Zu lasai, momentuz. Oso ikandazkazu, oso ondo. Bueno, eta orduan, egun eta piku, baina egun bat bai eta bestia bai, o egun baten bire bai ditu zuen, o nola moldatze zeate? Itxen dugu azte bukaeretan, baina Madrilen egongo ga, hilabete batez egunero itxen, azterenak enduta, ze da gure deskantxo eguna, baina tita batian, osea, oso pozik egisa esan da. Ona, eta adibidez hau, antzeslana, telesaiak, pelikulak, danai ematen diozu orduan, ez da? Bai. Eta, aprobetxatzen esaten bezala olatuan zoaz, eta ezin jetxi guain, ez da? Bueno, espero dut inoiz ez geiztia, egisa esan da. Hala da, olatua luzia izan da dira, ez da? Bai. Ozeano guztitatik pasateko olatu horietako bat. Hori da. Ona. Eta, guantxe horrekin zaude esku hartian, baina azkenengo lan egin dezuna seria izan da intimidad, ez da? Intimidad. Ze arrakazta bai, ez da? Bai, egisa esan da, bai, oso pozik. Bai. Eta, kontatu pixka, eta hau dao Netflixen, ez da? Netflixen, bai. Eta, zenbat ataletan banatzen da? Sortzi, dauzka sortzi atal. Vale. Danak daude ja txintxilikatuta? Bai, estrena usan ekainako betamarrian. Vale. Beraz, zuk ikusi dozu? Nik ez dut ikusi, katxiz lama, gaina uste nera nahiak ebaintzula bertan lana, Bai, berakin egon itzan, Txarlikin. Bai, Txarlikin, beha kamara lanetan ibili izan. Eta, baku bakizu zukaldetik atea gabe, eta zukalden ez dago telebista. Obeto. Aitzakila da, ez, baina egia esan ez ditu serie asko ikustenik, ni gehiago naiz dokumentalak ikusteko eta hola, baina bueno, etorreko da, denbora eukiko denbora. Eta kontatu pixka eta zertan datzan, ni bezalako ez du ikusi jendiantzako, nundik noa di joan seria, eta ze papel hartzen dezun, pixka kontatu. Ni naiz Itziar Ituño dela protagonistan alaba, eta kontatzen dago azkenian, errealitate bat, emakumeen borroka, eta gaur egun sare sozialetan daukan garrantzia hori, intimidade hori, kentzen dozkun intimidadia, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela telesail hau. Eta adibidez telesail hau esatean bezala dago basado en hechos reales, benetan pasatakoa da, edo kontakizun bada, edo... Politikari bati gertau jaz. Bai, benetan pasatakoa da. Bai, zoritxarrez bai. Eta adibidez kontatzezuna beharrezkoa danok ikusteko, ze gertatzen da bertan, ze gertatu zitzaion emakume horrei? Gertatzen jakona da, bera, nire gurasuak, dare bananduta, nik ez dakit, pertsonai moduan, leirek ez dakit, leirean ere pertsonaia. Eta orduan... Kasu alabasea, eta ez dakizu zure gurasua daudela bananduta. Ez, bananduta, batera bizidia, baina berez, bakoitza bere bizitzen. Orduan, Malenek eukitzen da, beste erlazio sexual batzuk, eta hau grabau itzen da, eta publikau itzen da. Osa, ikusten da, alondigan, publikatzen da pantaia handixan, orduan, azkenian, berantzat, imagina hori gertatzen baldin bajatzu gainera, pertsona ezaguna izan da ez, zure bizitza aldatu momentu batetik bestera. Eta gaina txarrera. Txarrera, bai, zoritxarrez, bai. Eta hori gertatzen da orduan, eta zer... gauza gertatzen, zuk nola hartzen dezu, zu zaude dezu alabasea, nola konturatzea, zure gane bai eragina daka histori horrek? Bai, pila bat.
Bai, gainera, bueno, nik nire gauza dauzkatez pertsonai moduan bai. Asko, leire da pertsonai bat asko gordetzen da bela, bere lagunak ez dia oso ondo portatzen berakin, bullying eitzen dutze, gero bere mutikua Xabiri kontatzerakuan segertatzen jakon, Xabi kalde batera lagatzen dutza, orduan oso bakarrik sentitzen da. Bai, oso bakarrik sentitzen da, eta interesgarrixa da bai telesailan, sei protagonistaga edades desberdinetakoa, eta hori, nola 15 edo 16 urteko neska batek nola afrontatzen daben situazio hori, edo 10 batek, edo dana dalakuan ikusteot. Perspektiba horrek ematia oso interesgarrixa diela. Horun hor ikusten da, eta telesaiak esan nahi dure bai, ze arriskutsuak dian, sare sozialak eta historia begustik, ez da? Hori da. Vale. Eta egia da, bueno, esaten dugun bezala, egia da, egitaz gertatutako zerbait dela, eta gertatzen dana asko gaina, ez da? Bai. Neurri baten edo beste neurrin, sare sozialetan gaudenian, jenden aurren gaude, eta bai honeako eta bai txarreako, ez da? Bai, ze azkenian bai, hori, permisio gabe edo, guri ezebez esan gabe, denbora osoan gabiz grabatzen gauzak, eta nik usteo, bueno, ni sare sozialekin, nik uste hone profesiorako. Ai, ama, eta nik zeba dota hemen. Undeko egiten nahi aiz, bai. Igual gelatina nahi diozu batea saltxai edo. Oso ondo, horiek hemen untxientzako botako ditugu aspira, bale? Ez que azten nahi zitze egiten, eta ja. Hori askotan gertatzea, eta batutan zaude, arrautzak zuritzen, da asalak bota berrituzun leko eta alderantziz. Baina, bueno, hoi normala da, ez da ez gertatzen. Bueno, que moztu indizut, azire asala egin da, zinean kontatzen zure sare sozialetan zerbait edo. Bai, niretzat garrantzitsua da aktoresa moduan ukitzia sare sozialak, ze azkenian hori eskaparate bada, baina gero bai ni pertsona moduan daukat hor konflikto bat esaten dut oso komplikaua da zure egunerokotasun hori adieraztia hor, eta azkenian ez da errealidade bat, baizik eta nik uste bai, imagen txiki batzuk edo bideotxo batzuk, baina errealitatea da, baina 10 segundu horietakoa, ez zure bizitzana. Eta ondo aukeratu bia da, zen nahi dozun konpartidu jendiarekin, azkenian, ze hori. Oso arriskutsua da, ez da? Emate oso ze polita egara, baina jendia da jarraitzen batzuk honeako eta bestia txarreako, bai, ez da? Hori da. Eta batzuk gai dia zai beti hor, txintxeta sartzeko, eta hor kontu zibili behar da, ez da? Zure gertatuko zaizu, azken aldin, ez da? Pentsatzen dut, esan desun bezala jarraitzen mordo bat eukiko dituzu, jendia nahi du jakin zertan naizean, baina oso kontu zibili behar da, ez da? Nola kudeatzen dezu, laguntzen dizue, espezialista batzukin, edo... Ez, baina gisa da jendiak askatasun hori hartzen da bela, eta pribatutik berbaitzen dutzu, eta galdetzen duzu, gauza, zuria dianak, eta pribaua dianak, orduan, jasatia hori bebai emakume moduan, da pixkat gogorra. Claro. Gogorra egisa zen. Dudigabe, bai, azkenien ez dakik unundaun neurria, eta ez da erresa neurri horri arrapatzia, ez da? Ez. Bueno, hemen bagoa, txirrikitxarra, entxalada martxan jarri deu, falta zaigu hemen asa mostia, hemen txedazkau gure arrozak martxan, eta bitartian jungo gara kilometro 0. Donostin dao, jatetxe vegetarianua, eta ikusiko zu eze gauza eharra prestatu iguen, hor buruak. Kaixo Joseba, Iñaki Bidea naiz, kilometro 0 jatetxe veganoko jabea, eta guazen sukaldera zerbait interesgarria egitea, eta gaina osasuntxua. Gaurko errezeta plantxan egindako orburuak izango dira eta lagunduko dugu ursaltza batekin. Eta osagaiak hauek dira. Orburuak, hauek tuteratik garritakoak, gero perrexil pixkat, urrak noski, eta kolore pixka emateko txerri batzuk erabiliko ditugu. Eta gero noski, gatza, olioa eta piparrautxa. Besterik ez. Hasteko hartuko ditugu orburuak eta noski garbituko ditugu. Eta zurtoina moztuko dugu. Eta zurtoina hau ez erdoitzeko uretara botako dugu. Eta orain ostoak kendu. Noiz arte, ostoak txuria ikusi arte, edo txuriskak, berdeak kendu, nahiko, badugu. Orain moztuko dugu nun, hementxe, holaxe. Orburu batetik 115 aprobetxatzen da, besterik ez.
uretan sartuko dugu. Eta uretan sartuko dugu perrexilarekin. Perrexilak vitamina C asko dauka eta orduan horrek ekiditzen du erdoiltzea. Kilometro zeron irekin genunean gure helburua zen osasuna. Ikusten nun hemen zenbat aragi, zenbat arrain jaten genuen eta netzat nik eskatutan nengon. Orduan erabaki nun bakarrik barazkiak erabiltzea, veganoa bihurtu nintzen, eta orduan nire helburua da hori osasuna. Badegu ja ura irekitzen, orduan zengo dugu gatza bota, eta segidan gure horburuak, eta utziko dugu egosten 4 minutu. Produktu gehienak, saiatzen gea, ekologikoak izatea. Eta beti garaikoak eta horburuak oso ona dira gibelarentzako. Eta gero zuntzazko daukate, eta hori zuntza bakizu, komunea juteko, eta hori oso garrantzitsua da. Eta urrak mineral asko daukate, gero ikantza omega 9 daukate, eta gero proteina ere badute, proteina vegetala. Eta hori guretzako, veganoentzako oso interesgarria da. Eta gero zapalduko ditugu horburuak eta plantxan markatuko ditugu. Gero bestaldetik saltzengo du. Hartuko ditugu urrak bai daude ja sigortuak, ordun irekin ur pixka batekin, gatza, eta irekiten dunean pare bat minutu utzi, eta gero ja txikitu, ondo txikitu, eta kremotxua geratuko. Saltatuko dugu txerriak, kolore emateko, platera aurkeztuko dugu. Lehenengo hartuko dugu saltza, eta botako dugu plateran bertan. Normalean veganoa izatea veganoak animalien gatik. Baina nizatu nintzen osasunaren gatik. Eta ni badira 10 urte veganoa naizela, eta oso ondo sentitzen naiz. Ez naiz nekatzen, eta nik usten den adinakoak eta aldea desent ikusten. Hau da gure proposamena, bakizue jaten duguna garela eta, gauza hauek osasuntxuak nahi jan, bakizun nun gauden, kilometro zero jatetxean eta etorri eta dastatuko zue olako gauzak. Así que, agur eta ondo segi, hurrengo arte. Ai, ama, ze gauza goxua, Ze ona, zema gauza ititu zuen, ze goxuak eta oire eharra. Bueno, bezarka da hondi bat, jarraitu horrela, eta gu gurian jarraituko dugu. Hemen jarri etapa guri gabe ez gelditzeko, baina nahi dut murriztia, baina ez lehor-lehorra gelditzeko, ondo birrintzeko eta txukun iteko. Bale, hemen txe june burule barri dabil, gelditu gabe, ezin hobe zoaz. Ezin hobe. Ningo tena da bitu, gaztatxo hau prestatzen jungo nire ja. Hemen txe dazkatela, arroza egozi bitartian, hola gazta hau prestatuko ditut. Berezi dia, lan pixkat emango igue, baina ikusko oso berezia geldituko dia. Bueno, esan bezala, esan dezue ontezeala Madridenan, ze prestatezue lan etxekideekin? Gauza asko prestatzea aldezue zuko handian, o gale asko gutatzea tejatea, o telefono asko erabiltzea aldezue afaltzeko. Ez, telefonoa ez. Baina nire pixukideak esan da berak oso ondo kosinatzen dago eta horri biltzen eiz buru belarri, zehose ikasten duten, baina pasatzen jat, bronkia bota bihoztazu, baina egongo maniz bezala denboria galtzen, kosinatzen dutenian, sukaldatzen. Bai, eta aldi berrien ezin dezu abestu, oso ze goxua egin, edo goxatu. Bai, itxen baina esate, nire gelan ikasten hobeto ongo nintzen. Bai, Baina gustu bat izango. Egia esan, eguna dazkan ordua dazka, eta zu gauza asko nahi baitu zuin, baina nik uste delikatziai gure momentu eman behar diola, ez da? Bai. Ariketa ekitiai bezalare, bai, no? Neire pereza mateite askotan kirola itia, baina inin bihar dugu, ez da, pixkat. Alden neurrin goxatu, bain zoze gustatzen zaiguna, ez izateko... bueno, jendi zukaldatzen etzei eserritia gustatzen, baina, nik usten dut ez dakit, bexamala batzuk, edo, zehose, nik usten da, gustu hartzen juteare bai. Eta gero goia gauzak erresago ateatzen zaizkizu. Batzutan egoten geha igual arroza prestatzen, eta egoten arroza ibeira, hola. A ber, zenbat, ostra guaino gingo jeto. Gio ja, nahi gabe bezala, hau itezu, gero irakurtzen jartzezea, eta arroza martxan dijo. Eta gustura jaten dozu. Kudeatzen, hoi da. Eta gaina zure gustu egiten dezu gauzak. Hori dudik gabe. Eta merkio, eta obio. Dana honea. Arrazoia okazu, hori bai. Bueno, konta iguzu, baitare, akelarren egon zinan, ez da?
ese pelikula erra, ez da? Bai. Zeintzukin ibili zinean bertan, nondik noa ibili zinean, hau gainea intzen duten nahiko mendilan grabatu eta nahiko... Euskal Herritxik dana, Euskal Herritxik hemendik. Eta ze oroitzapen dazkazu? Oso onak, ze azkenean izan zen nire lehenengo proiektua, eta nire lehenengo kastina izan zen bebai. Orduan, posposik... Eta nola izan zen adibidez kastin hori, nola tan urratz hori nola eman zen duen? Nire guan ikasten dantzertin uste dut, ez dakit, 2. mailan edo lan, eta ikusinean nesken bilan zerela, abestu dantzan eta aktoria zienak. Eta esan zen, haun da deneria. Eta esan zen, nik uste dut hauneria gala. Orduan, bidaldu neban argazki bat, eta hortik deitzu zosten Txabek eta Florrek kastina itxeko, eta 4 kastin pasauneban, 4 fase. Zenba jende zehon? 800 neska. 800 neska, Jope. Bai. Ze hori, ez da? 800-etik aurrena gelditu. Egiz esan da, bai. Eta kastina nola izan zian urratzoiek, kontatu pixkat? Luziak izan zian, ze azkenian, fase batetik bestera, ez dakit, bakoitza, hilabete bat edo pasatzen zan orduan, nik azkenian, botaneban nire argazki bat, eta 2 hilabetera deitzu zosten, eta pentsauneban, ez ostela hartu eta listo. Baina gauzi aurrera junzan, bai. Eta azkenengo kastina nola izan zen, zenbat zenueten ja final hortan esate bateako? Azkenengo kastinan, Amaia eta Garazin ikusteot barruan zerelaia, eta azkenengo kastina izan zen ikusteko ea ze moduz kuadratzen ginean 3. Vale. Eta gogoratzen dut, inginuala abestu, gero nik nire kabuz dantzain, osea individualki, eta erekin batera hori improvisazio batzuk segisa da zuzendari improvisazioa pila gustatzen jakola. Bai. Eta zuri ondototzen zaizkizu edo kostatzen zaizu gehiago, ze ikusten duzu? Ez, nik uste baietz, ondo. Pasaune banfazia behintzat, baina... Ezin hobe orduan, ezin hobe. Bai. Eta, adibidez, guain, esango bazi zuen berriro telesai bat, edo pelikula bat, edo guantxe iten aizeana, zerrekin goxatzezu gehiago? Ez zindotzut esan, oso desberdina dira, antzerkisa bai, uste dut oso berezisa da lan eretzat, orduan, desberdina dira, bakoitza bere momentu dauzka, eta 3 pila bat ikasten dut. Claro, bakoitzean beria, ez da? Bai. Pelikula latza izan zen, ez da? Zenbat goi irabazi zituen pelikulak? 5. 5 goia, ez da? Bai. Eta hori talde guztientzako ekizton indarra da, jarraitzeko, eta, ez da? Oso, gogoratzen doan ni Bilbon eguala, hor zelebratzen, eta kriston posgarrixa izan zen, gainera bebai Amaia nominauta egon zen, eta bertan, maitxe dozun jendia ikustia, posgarrixa da, ez? Azkenian. Dudi gabe. Bai. Mentxan, ni borrokan, nik uste zuzea inaizen egiten, beitu, bat hartu, gio, bostuet gazta motxa, fina tipulan antzeko, eta inaiziten betetzen barrukaldiak. Eta gero hauekin goitu irina, arrautza eti pasa, eta prejitu. Irina, arrautza, ogixetu eta prejitu. Eta hori ningoa, barruan gazta urtuta bezala galdetu. Begila esan, pasintzi pixka bihar da, baina gero lagunak etortzen badia telesaia ikuste etxea eta holako bat ziten baizu, ja eskertzen du, Eskertzen du, urrengoan ardobiak hartzen du, Ondo. Eta June, ni badaki txoitxiki batek esan da, zuk etxian ja showak itezen itula, ez da? Esan la, ze bat eatzen zeizu parria. Show pila bat itezen itu nala. Bai, txikitan euskan izen artistiko bat, zala Sendir. Sendir? Sendir. Eta zer nahi duzan Sendir? Ez dakit. Osa, artistiko total, no? Total. Vale, ados. Eta ze show mota itezen ditu? Nea nahi azan aurkezlia, eta esaten zeban, zuedanokin June Sendir, eta nire gurasuek, zerean, hori, sofan edo lan, eta ni juten itzan, edo abesten eban, dantzan itzen eban, edo bakarrizketa batzuk itzen nitzuan. Vale, eta hau zen bat urtekin nahi esaten, oso txiki-txikitatikan ja, ez denukan jena hori? Nik uste 5-6 urtekin bai asinitzala hor nire gauzatxuak itzen. Ona. Bueno, gero ikasketa bukatu eta ja buru belarria zizinan ikasten artista izateko ere bai? Ziera batian imanean nik psikologia, baina aitzak
animau sostan ere ametsa jarraitzera, ze berak oso ondo ezagutzen dozta. Orduan, berakin hitz egiten, esan sostan zuk nahi xau dozu aktoreza izan, saiatzia eta entzun inotzan. Ona. Ez da larrexar urte horiekin guraso jentzutia, Askotan esate iguea eta beiten dugu, ez da? Bai. Baina argi dago ondo ezagutzen dugu gurasok eta kaso inbiartzaila gurasoi, ez da? Bai, guztizadoz. Dudi gabe. Hau ondo ez? Oso ondo, fin eta fin, oso ondo. Egia esan, bai, hau gaina asa beti normalian babarrunakin jateko eta egosita jaten du, baina hau, horrela xe gordinikan, entxaladan kristona da. Bai, alinatu, gazta eta olioa bota, eta kriston xamura eta kurruskari gelditzea da, entxalada kurruskari bat bezala. Oso ondo. Eta nun ikasi zenun arte dramatikoa? Dantzertin, Bilbon. Bilbon, oso ondo. Bai, laurtez, horre bilinitzan, batxilleratua bukatu eta frogak initxun, pasunean, eta horra sinitzen. Eta aurrera, ona. Eta esan dezu kastinean ebai, dantzatzia ere bai tokatu zite izula, ez da? Aldi berian ebai dantza eskolan batea jute zinean, edo nondik noa intzen duen hori guztia? Txikitan hasi nintzen, mundu horretan hasi nintzen abesten eta dantza itxen. Orduan, Ibarren Josu Mujikak ematen zoztan klasiak, eta horra hasi nintzen, ez dakite, 10 urtekin edola. 10 urte txokin? Bai. Vale. Eta, orduan zure dudak eguzi zenituen, dantzari izango zinean artista, oikaste zenun dantzari artista izateko? Ez daki, baina txikitatik usteo gustuko izan dutela mundu hori. Segurasua bai, igandero eramaten soskuen zinemara, nera nahi egiten eri, orduan eurei esker bai nik uste dut hemen nagoela. Osa, txian bai zinefiluak dia orduan, ez da? Bai. Onda. Bueno, hemen bagoaz txerek itxarraka, hartuko birringailua, eta esan detenak, hemen birrinduko eguain, erremolatxakin, babarrunakin, martorriakin, botakoet baratzuri hautzare bai, pixkat, botakoet baita ere piperra hautza, eta ingotena da esan detena, birrindu, baino ez pure batin, bale? Pusketa topatzeko. A ber, horrela xe, bale, nahiko, eta baina erremolatxa, osoikan, birringailuakin birrinduko etela, babarrunak ere bai, babarrun txurillak kasu hontan, dena bera, eta martorria gola dana esti botako, baina pixka bai, fulamentokin. Martorri sarri altzea, bat, dakizu, zilantrua dago. Nire gustatzen asko. Ez da izu gustatzen, gutxio botako jote? Gutxio. Venga, kasu ingozut. Ingoitu, baina berde pixka teukitzeko ingoitu. Hori pixka kendu, eta perexil pixka bota. Ongi? Bai. Vale, oso ondo. Zuk esan dakoak ingo dugu. Bueno, eta horiek, hola xe bota, dana botako. Ba, ni uste gehitxo indezula, Lino sobratu zain unakin. Bueno, ingoitena da, betu hor sobratu zaiten tipulakin, lagakoet pixkat, eta gainuntzeko dana bertara botako zu, bale? Baina, eta hau tipulakin nik erabiliko beste izozertako. Hemen txutziko dugu. Eta hemen ingotena da, birrindu. Eta zu elikadura aldetikan, vegetariana zea, ez da? Bai. Eta zergatikan, onolatan hasi zinen dita hori egiten? Oindala, 5 urte, 9 urtekin, hasi nintzen. Bai. Eta animalixa gozti bat ez be. Bai. Animali batik esatezuna, eta beste txiki batik esan dire, bai, txakurra da kasula eta asko gustatzen zaizula behakin pasian ibiltzia, ez da? Bai, ona heldu Euskal Herrira eta izan da lehen da bizi indoten gauza. Imagina, bai. Karo, Madridin entzea bizi txakurrak, hemen bizi da, bea. Txakurra nik uste dut hemen hobeto da bilela, ni alde batetik bestera nabil orduan, baina asko botatzeo faltan hori egizia. Bai. Nola izen aldu, txakurra? Bruce. Eta zeharra zaba? Jorsai bada. Jorsai bat? Bai. Ai, ze politak, Oso polita. Politak. Ez que txakurrak ze maitagarria dian, Bai, beti dare hor, beti dare hor. Bai. Beti hor, da beti zai. Nik esaten dut, behitu, Zu esaten dut, hau da nere lagun honena, o nere bikotia. Ta zu guzten dezu, nik esaten dut, kotxean hau, no? Ta enkargu bat itea juten nahi za. O kotxean, o txeko garajian, o txian. Uste ma dezu bikotia zure lagun honena. Ta geota berandu iritsi, geota asarreo topatzen dezu, ezta? Eta txakurra, geota berandu juten basea, geota alaio dao. Eta zezu, ai, ama, ze bihotza dakaen, Zelako ezberdintasuna, ai, ama. Bueno, ikusi zu, birrendu dugula, baina ez dugu pure bat indautzi, bale? Utziko dugu hemen hola pixkat, ostutzen, eskua sartzeko berogi daolako, eta gero ingo deuna da, hemen, oluakin, eta limoi pixkatekin iritsiko gara testura batea, hamburguesak iteko, bale? Horren txaladantzako inbiar dugu, maionezak eta
alinatzeko prestatu, eta gero, bagoaz, hauek bildu, hoiek pregitu, eta entxalada alinatu. Gutxi geratzen zaigu. Eta bitartian jungo gea, beste hamburguesa batzuk ikustea, Tolosaino, guki, ekogunea. Ikusiko zu eze hamburguesa, bikaina prestatu duen. Guazin ikustea. Kaixo Joseba, eguerdion. Miriam naiz, gaur gukieko gunean gaude Tolosan, gure etxean, aurrekoan zuen etxean izan ginean, eta gonbidatzen zaituztegu gure etxea ezagutzea. Duela 7 urte terdi iriki genuen Eraizpak eta biok, herboristeria bakarrikan izan beharrean, nahi genune bai jatetxea, kafetegia eman, herboristeriko gauzekin eta gauza ekologikoakin ekoiztu daitezkeen gauzak pixka bat jendeai aurkezteko. Eta hor evoluzionatzen goaz pixkanaka. Alde batetikan, barazkiak freskoa eskaintzen dugu, bai daukagu enlatatuta eta datorren produktuak, saiatzen gea beti gertukotasun bat ematen gure produktuei. Bertako ekoizleekin lana egiten, eta naizta enpaketatu etorri, gertutasun gehiena daukagunekin. Gero catering zerbitzua bai daukagu, ikastaroak ematen ditugu, eta eguneroko bazkarik bai. Bazkarietan saiatzen geana da, hor barazkiak, lekak eta zerealak sartzea. Gure egunerokotasunen behar ditugun elikagaiak plater osasuntsu baten sartzea. Eskaintzen dugun guztia ekologikoa da. Eta horrekin batea eskaintzen dugu gure gozogintza. Eta gure gozogintzak daukana da veganoa dala eta azukreri gabe. Gaurkoan egingo dugu hamburguesa moduko bat, hortako erabiliko dugu arroza gorria aukeratu detela, dilista batzuk, gero masa pixka bat txitxirio irina urarekin, barazkiak zatituko dituguna txiki-txikin da, eta gero aukeran daukagu botatzeko espeziak. Eta nik honakontan aukeratu dut kurria eta piper beltza. Gero, hamburguesarekin jateko, ali-oli moduko bat egingo dugu. Eta erabiliko dugu aguakatea, lima bat lagun batzun baratzekoa, esne soja, oliba. Eta baratxeria. Eta gero, hamburguesa montatzeko garaian, jarriko dugu tomate txerri batzuk, letxuga osto batzuk, eta ogia. Oraingoan honek glutena dauke, baina nola hamburguesak ez dauken glutena, aukeratzen badugu ogi bat glutenik gabe, perfecto. Lehenengo pausua izango da, barazkiak zatitzea, dendaz aparte, baditugu beste zerbitzu batzuk ikastaroak, batzutan badaukagu ikastaro bat betikoa dana, pixka bat ikasteko lekak, zerealak eta barazkiak ondo sukaldatzen, garaikoak, eta momentun behar duen kokzioarekin. Hortaz gaine badaukagu txef zerbitzua etxeetan. Badago jende bat ikasi nahi duna, baina ez gea egokitzen ordutegikin, orduan gu juten gea eta beraien ordutegitara egokitzen gara eta eskaintzen diegu beraiek nahi duten zerbitzua edo sukaldaritza mota. Catering zerbitzua hasi gea ematen, eta leku desberdinetatikan deitzen digute zerbitzu ematez. Momentuz vegano egiten nahi gea, baina egokitu egiten gea. Bezeroetara, guaingo egoerara, eta gero ematen ditugu ikastaro espezifikoak, batzutan, hamburguesanak, sopana, gozogintza, pixka bat denetatikan. Guain, azenario erabiliko dugu, azalabakin erabiliko dut, garbia dago ekologikoa balima da azala bai. Ezkan hor minela pila bat dihoazte. Eta, tarteka egiten ditugu gure plater espezial batzuk. Bat da ostiralekoa, dala gure pizza veganoa, da guk etxean egiten dugun masa berezi bat. Eta, momentuz jendea ostiraleta itxoiteio, gure pizza hori jateko. Barazkia ja moztuta ditugu, eta botako diogu kurria, piper beltza, gatza, txitxirio aurarekin, dilistak eta arroza, eta ondo amasatuko dugu eskuekin. Orain hamburguesei forma emango diogu, plantxan jarriko ditugu eta egiten dian bitartean aguakatea ali-olia egingo dugu. Hamburguesak eta dena prest dauzkagu eta orain pasako gea enplatatzera 2 era desberdinetara. Joseba, hemen dezu gukieko guneatik, Tolosatikan gure gaurko platera. Hamburguesak era desberdinetara aterata. Nahi dezunen, gonbidapen bat zabaltzen dizugu Tolosara etortzeko. Aio, eskerrik asko! Miriam, ze gauza goxioak egiten dituzun, horre bat superriz ikustiak, nerekin ontzan hemen kosinatzen. Bai, saio politatea zan, eta nola ez, gauzako goxioak egiten,
horrela jarraitu, eta gurian jarraituko dugu. Muxo handi bat. Bueno, esan dakua, inbiar deuna da, beitu hemen masa, listoak hau, pixkat epeldu zaigu, eta guen ningo jotena da, olua bota, gehiagi ez, Ikustezuz nahiko potolo da kaula, bale? Orduan botako jau pixkat, limoia sala pixkat, eta birrindura pixkat bai, nahi badeu, bai. Gio junbiar naiz, ni tipulak, irina, arrautza eta mendi pasatzen, eta zu lagundu gaiazu maionezakin. Ados, orduan, bota bihar dezu. Arrautza osua, ospina tanto pare bat, gehiago ez, gehiago berbau botako du, baina pasatzen bagea gehiago saia da kentzen. Botako jozu ziapia goiadakada ehar bat, botako jozure bai gatza, eta botako dio ekiloria, eta goiara bat utziko izutemen ziapia hartzeko, bale? Da mostaza, bale? Hau utzimen baster baten, eta gero dana nahaztuko zu hor, da ensaladi jantzeko bat ingo dugu. Eta hau? Eta hori jogurra gero botako dio fintzeko pixkat maionesai. Ados. Bale? Ego zenkezka galdetu, bale? Ni hemen jarriko ditut hauen martxan, olua erdila botako eta gehiago berbau botako jo gehiago, Bueno, eta guantxea intzea, antzeslanakin esan desun bezala, baina artistak beti epela burrian beste zeo zeukitze zuen martxan, ez da? Bueno, saiatzen gabeitza, baina. Eukin bihar, ez da? Geldik ez gelditzeko, ez da? Ba, udan grabatu ginen largumetrai oso interesgarri bat eta oso politxa dana. Vale. Eta uste dugu, 2023an estrenatuko dala, baina oraindik ez dago fetxia. Ah, vale. Eta zoze esan da alda, osertan datzan, edo nondik noa ibilizaten? Ba, hipokampo deitzen da largumetraia. Bere zuzendarixa deitzen da Fernando Pérez, eta bere zuzendari moduan bere lehenengo gauza da, baina bera da Guido Hilarixa, Kiki el amor se hace, eta Netflixeko plataforman gauza asko idatzi ditu. Eta egisa da posez, intimidadeko Luisa Gabasa, nire ama maitzen da bena, berakin indot proiektu hau, beraz, jendiakin berriro lan itxia, posgarrixa da. Eta errexago, bai, ez da? Bai. Hombre, gauza berrikin, erra izatea, porque gauza berrik ikasten dia, baina, bueno, bai olako lekutan jende berria ere bai beti topatzea, ez da? Bai, bai. Baina, bueno, betikuak topatzea, beti gore bada, bai, ez da? Esan desun bezala. Bai. Ondo, ondo. Hau zema Ah, bale, lehen da bizi bota. Betu, arraza balin baka bihatza bat, bota beste bi olillona, bale? Gutxi gara bera. Osondo, hau jarriko etena da martxan, hemen olio tantoa botakoet, eta hamburguesak ia hor jarriko ditut. Ola, bigoiarakin botako ditut, eta igual du ese otia oso polita, baizik, eta egin behar duena da, goxuak egon. Bale, hor ningotena da, bigoiara hartu. Nik hau martxan jarriko, ez? Bale, a ber, zer falta zego. Bota pixka gehiago ziapia. Gehiago? Bai, ziapia bildurri gabe bota. A ber, hori, hola xe. Vale, eta gero dana birrintzen zunean, gatza bota diozu? Bai, ez dakit gutxi. Gatza berri izateu desente, olio desente daka, eta azkenian berri izateu. Bota diozu beste pixkat igual. Vale, eta hemen ingo deuna da, aberra berotzen hasidan, bai, pixkat hasia berotzen, goiaraka botako deu, eta pixka zanpatuko deu. Zei txura, ze kolore polita, Madrian ingote. Bai? Ingozu? Argazkia, bidali guri, Argazkia bidaliko. Charlie, esango da, Charlie, inalditzu honek zerbait. Charlie da nera nahia, eta berak iten du kamerakin lan asko. Eta telesaietan, da pelikuletan, lan asko indu, eta azkenengo lanetan zurekin batea ondo, ez da? Bueno, akelarren eta intimidaden erekin egon zan. Hori da. Aziko noiz, Guaina egoaldian da, oso grabatzen. Ah, bai? Bai, area junda, gabonetan esan zuen, bani jua eta otzaila arte nator. Eta handa, Mediterraneo alden zoze grabatzen, bai. Zuek etxate gelditen, olako lanetan sartu zatenian, sartu behartzate, bila bete hor sartu, eta ia, ez dakizu ez da segertatzean munduan, ez da? Ez, lanara, lanetara egotenga, buru belarri, eta gero bukatzen dozunean agur esan behatzu bai proiektua, nire pila kostatzen jatori. Ja, hori gogorra izan behar du, ez da? Niretza, bai. Lantalde guztia agur, danaia jo. Azkenian familia bat itzen dozu, eta zure pertsonaiarekiko ordu pila bat sartu dituzu, eta... Baina, bueno, ikasin dira. Baina horrela da, ez da? Bai. Hala da. Bueno, hemen txe, vuelta eta vuelta. Hori, sartu, eman eurra, entzuten zaitu guta. Hau botako deu, hau listo, eta jarri berri dut arituak martxa. Uste mozten zaigula. Zatikan hori euki berdeu behian geldikan. Txoin, igual salbatu ingo deu, guantxe lagunduko izut. Baina honez sabatiteko gareian, euki berdeu behian. Ikustezu behitu nola daun moztuta bezala, behitu honea. Hemen. Baina guantxe rekuperatuko deu, troko bat erakotzeko izut guain. Moztu ingo benetan? Bai, ez da loditu. Baina behitu, troko bat erakotzeko izut, Harriko deu men urtanto bat. Bai. Balea.
Eta zu ingo zu guain. Hemen jarri hau, horrela. Guain bai, emango jozu, bildurri gabe. Eta jungo zeu txirriki txarraka botatzen, bale? Ez da zer gertatzen, Goxo-goxoa ateako ere bai. Eta hola ikasiko zu moztutzen bazaizu berreskuratzen. Horretarako indote. Ondo. Kusiko zu nola jarrikoan segituan. Gutxinaka, Pizkanaka, hori da arrazoia. Bale, eta hau ere, gueltat emango jotu igual mingaina batekin hobeto. Oso ondo. A ver... Iepala, behitu ze hamburguesa, ze itxura benetan, Bai, kriston itxura. Bat, bi, eta hiru, eta lau, eta go. Behitu ze itxura, ai ama, ze politak. Eta inberretena da, arrautza irabiatu, mantxo, oso ondo. Tipulatxoak hemendik pasatzeko, eta bengotena da aldatu. Hau honea, eta beste hau bestaldea. Kusi, ahi dagoen loditzen pixat ez da, Oino beto. Bueno, mantxo botatzen, Beha jungo galo ditzen da. Ondoia edo, Ezin hobe. Beitu, guain bai. Ni superkontzentrata. Bota pixka gehiago, bota pixka gehiago. Guain ja ez zaizu moztuko, Zaude hain konzentratuta. Bai, buru belarri. Ondo. Por si acaso. Bueno, eta guain, hone etorri zara Euskal Herrira. Zezan dezu txakurrakin buelta bat ematea gultzeala, hori... Lehendabiziko gauza, ez da? Lehendabiziko gauza indotena hori izan da. Vale, eta zer gehiago indezu, ez dakit? Gaztelu atxera jun naiz, ez nintzen egon. Vale. Horra nahiakin, aitzakin eta brusekin. Eta gero, saiatzen nabil jendiakin geratzen. Familia, lagunak... Gero urtian ziar ez ditut ikusten, oindala urte bat ez nintzela etortzen. Eta etortzen bazea, eta ez bazu esaten eontzeala, ja, lagunak ega sarretuko, zaizkizu? Bai, pasau jaia. Zenba denbora zeunden etorri gabe? Urte bete, itxan. Zaila lehengo gabonetatik etorri gabe? Bai. Ondo. Bueno, hau botako jo gatza pixka gainetik an, amanikoa pregitzea, Eta honea, arrautzaile bai botako jo pixkat, eta hau dakau prest. Jarrikotena da papel bat, ateatzeko bertatik an, a ber, guain bai loditu zaigu, ez da? Bai, ez. A ber, atera guain goraka, lasai. Ze. Oso ondo. Eman berri gola buelta txiki bat. Eman gora, guain bai gora bera. Vale, oso ondo goaz. Eta ni behitu, ingo etena da. Zuri bigoiara eman. Eta goiara guekin, ingozuna gaina hola nahi gendun, nahiko ligerito, bale? Ez gelditzeko hori mazakote bat bezala, bale? Hor ingo duguna da guain hemen dikan. Soberan dakaunak kendu, beti dazlatu. Zego xua indezuna. Jogur pixka botako jozu, bertatikan honea, naztu eta bertara botako dugu, bale? Bale. Eta gitan abiarko dugun, edo ez, baina baino autopera dakat. Banijo honekin. Beitu, tipulak nola ingoitugun, Ze gauza, xelebre eta goxua. Arautzetik pasa, arautzen dakaunian gero, ogixetura pasa, ogixetuan bota bildurri gabe, eta zutara. Eta bueno, hemen txegeldituko geha. Ingoitugu, arituak pregitu, hoi bertara bota, eta platera eratuko dugu segituan. Guantxe gatoz, gaur egun badator, eta tipulakin behar dituguta, bale? Ai, ama, June, eharra aritukin dituguna, Zelako pinta. Eta esan dizutena, kostatzen dira, baina ikusten duzu gazta nolakan pegatuta horre, Probatzeko desiatzen. Probatzeko desiatzen, holako telesei ehar badakasunean laguna ditu, eta holako batzukin, esan dizuet, lagun bai etorko zizuen lagundanak. Bueno, dana jarriko ditut hemen, ez da? Horrela, xe? Vale? Ondo usaintzen dago, Kiston usaia daka gazta herriak, bai? Gero hemen txegarriko ditugu pare bat hamburguesak. Ikusi zure, bai ez ditugu borobilakin, baina ikusi ze xelebre gatea dian, itxura errakin, bat, hau xegarriko dugu, bi, horrela xe, eta guain amaitzeko historia, hori da, urreatu nazu pixkat hori, zea entxalada eharrare bai, eta simple, Ondo ez? Ondo ez, ezin hobe. Ingo dut dana ondo naztu, eta hemen hartu hola pixkatxo bat, vale, beste pixkate bai botako jau, Beste pixkate bai, entxalada bildurri gabe jan berdata. Vale, eta hola xe. Ederki. Berde pixka jarri gainean,
Eta lixo, da gure gaurko errezeta. June, mila esker gurekin izateatik, seguru sari gehiago jasoko dituzula, zeatik artista utzazea, neska fina, eta hori bat zuen izatea, eta urrengo arrakastakin, honea torre berri gurekin kosinatzea. Desiatzen. Bueno, gu bai desiatzen. Aio, bihar arte, ondo pasa, eta ez pasa. Agur.